Bueno, arratsaldeon, hasteko zinez eta benetan eskerrik asko liburu honen aurkezpenera etortzeagatik. Baldintza objektiboek ez dute bereziki laguntzen, klimak ere ez da ere, eta azkeneko hilabetetako bolada egoera arraro honek, elkar topaketa hauek ez ditu, errazten ez da, baina guretzat oso momentu hunkagarria da hau. Hilabetetan elkarlanean egon garen lagunak topatzeko lehenuna izan baita, eta mahai gainean jarrineko genuke pixkat hasiera hori. Gaur, hemen ikusten duzuenez, gure historia da etorkizuna Standing Rocken dakota Aktesen olio bidoa eta indigenen erresistentziaren tradizio luzea liburuaren aurkezpena egiteko asmoa dugu. 3 pertsona gaude liburu honetan parte hartu dugunak eta liburu honen arduradun izan garenak hementxe. Danele Sarri-Ugarte, hemen nirekin dagona, itzultzaileetako bat izan dena. Amaia Aztobiza, aretoan ere badagona, eta ni neu Nerea Filat Katakrakeko argitaletxetik etorri naizena. Katakrakeko argitaletxearentzat 5 Durango eta 4 urtetako ibilbide honetan, mugarri bat da liburu hau argitaratzea, lehen aldiz historia liburu bat argitaratzeko nolabaiteko adorea izan baitugu, orain arte bai saiakera edo narratiba ekarri baititugu euskarara, baina nolabaiteko urte hauetako heldutasunak aukera eman digu, behingoz ere historiak ematen duen tokia hartzeko eta ikuspuntu horretatik hasteko. Ez beraz, gure lehen euskarazko historia liburua da, eta ez da gutxi. Liburu hau, gure historia da etorkizuna, 2019an argitaratu zen lehen aldiz inglesez, eta beti ere, liburua ezagutu bezain laster, iruditu zitzaigun oso material interesgarria izan zitekela euskarara ekartzeko, eta bueltaka egon ginen, zirrikituak bilatzen, eta egoerak gehiegi lagunduz bazuen ere, pentsatuz, hemen bizi dugun momentu konkretu honetarako baliogarria izan zitekeelako, ezta? Azpitituluak dioenez, Dakota Access olio bideoaren kontrako borrokez aritzen da, edo borrokak hartzen ditu abiapuntutzat liburuak, baina nik ez autoreak, berak Zius taldeko partaide delarik, berez, Ozeti Sakowin edo Zazpisuen Kontseiluaren inguruko nolabait historia edo genealogia luze bat egiten du, ez? Nolabait historia indigena bat kontatzen du liburu honek, eta baina nolabaiteko nabardura eta ikuspuntu kritiko sakona erabiltzen, ez? Hori da pixkat Danelerekin komentatu nahi genuena, ez bakarrik ertzetako edo mendebaldean izendatua izan dugun ertzetako historia bat kontatzen, ez da? Baizik eta nolabaiteko sistema oso batek erabili dituen baliobide guztiak herri bat, hizkuntza bat, zapalkuntzarako, ez? Autoreak nolabait 7 kapitulu erabiltzen ditu, ez? Horretarako, eta ez dakit nola ikusten duzun Danele, berak nik estesek proposatzen digun ibilbide horren arira, artikulazioa, edukien antolaketa. Bai, atxaldeon, danoi, mi esker. Liburu honetan, Amaia Aztobizak eta biok erdibana edo lau eskutera itzuli dugun liburu honetan, Nereak aipatu duen bezala kontatzen da Otxeti Sakowin nazioaren historia. Otxeti Sakowin dira, eurek beraien bururi Otxeti Sakowin deitzen diote guk Sioux bezala ezagutu dugun nazioen multzoa. Otxeti Sakowinen barruan 7 nazio dira, gehienak Missouri baiaren inguruan bizi izan direnak, eta nolabait ere hizkuntza eta ohitura batzuk konpartitzen dituztenak, baina euren artean antolakunde politiko diferenteak dira, baina nolabait ere bateratuak, ez? Konfederazio bat izango litzatzen gauza bat, edo pixka bat sarrera bezala kokatzeko edo esango nuke hori. Eta orduan, hain justu ere nik estesek liburu hau abiatzen du gogora ekarriz Otxeti Sakowinek bat egin duen momentu bat, eta hori izan zen 2016 urtea, zeren urte hortan energia enpresa estatu batuar kanadar batek nahi zuelako egin
oliobide bat Missouri ibaiaren azpitik pasaz, eta horrek ekarriko zituen kalte handiak han inguruan, Standing Rock erreserban batez ere, baina han inguruan bizitzen jende askoren ur baliabideei eta bar. Eta orduan horren kontrako borroka bat, erresistentzia borroka bat abiatu zen, Dakota Access oliobide hori eraiki etzedin, eta besteak beste kanpaleku batzuk antolatu zituzten, erresistentzia baketsua edo egiteko, eta ez zituzten blokatuan lanean zebiltzan langileak, edo buldozer ondea makina handien gainean handietara kateatu, eta beste. Eta orduan hor abiatzen da ez, eta hori igual oso ikusgarria izan zen, batez ere resistentzia borroka horiek nazioarteko interesa eta estatu batuetan bertan interes handia bildu zutelako, baina berak kanpaleku horretatik edo abiatuta, eta liburuaren hasieran lehenengo estena da hori, nola bera badoan, bera Chicagotik esango nuke badoaz herrialdearen erdialderago, eta nola iritsi den estatu batuetako eta baita Kanadako eta Mexikoko eta beste herrialde amerikar batzuetako indigenak eta ez bakarrik indigenak, bat egitera protesta horrekin, da horrekin abiatzen da, baina berak azken batean liburuan zehar erakusten diguna da nola resistentziaren goraldi horretara edo iritsi aurretik egon zegoela ibilbide bat, eta erresistentziari buruzko historia bat da, baina erresistentzia hori kontatzean aldi berean kontatzen du kolonizatzaileek zer tresna erabili dituzten beraiek zanpatzeko. Orduan nolabait ere 7 kapitulu horietan historia horren faseak edo kontatzen ditu. Esan behar da, eta gainera historia liburu bat dela azpimarratu duzunez, eta historia izenburuan berean dagoenez, historiari buruzko ikuspegia ez dela nik behintzat gehien ezagutzen nuen historiari buruzko ikuspegia, eta berak eta izenburuari zuenean dagokio hau, berak azaltzen du nola haien ikuspegian, Otxetisako guinen munduari buruzko ikuspegian eta kosmobizioan, historia ez dela gauza bat lineala, baizik eta nolabait beraiek beraien historia modu jakin batean kontatu behar dutela etorkizuna eraiki ahal izateko, ez? Eta orainaldia, iragana eta etorkizuna lotuak daudela. Eta aldiz salatzen du nola kolonizatzaileek eta liburuaren hasieran ere bai eskerrak emateko eguna aipatzen da, pasaden astean ospatu zutena, dela 2 aste ospatu zutena estatu batuetan, nolabait kolonizatzaileek planteatzen dutena dela historia lineala dela, bazkenean garapen bat egon baldin bada eta bilakabide positibo bat egon baldin bada, horrek esan nahi du zure iraganeko akatsak ez dituzula errepikatuko, eta berak dioena da, ez dituzula zure iraganeko akatsak esan dezagun edo iraganan egin zen dituen gauzak atzean uzten, baizik eta hori ere bazarela zu, ez? Eta orduan hori konpondu nahi baldin baduzu, bidea ez dela esatea, ez baina orain garatu gara eta listo. Orduan historiari buruzko ikuspegi berezi bat da, liburuan bertan islatzen dena, zenaizta fase horiek agertu, esan bezala orainaldian hasten da, iraganera egiten du, baina etengabe orainaldiarekin erreferentziak eginez, eta hori Amaiarentzat eta Biontzat ere erronka handi bat izan zen, gauza batzuk pintzelada bat esate zuelako, eta etzenekien zertaz ari zen, da handikan 3 atalera azaltzen zuen hori modu zabalago batean, baina kontakizun horrek edo harrapatu egiten zaitu. Orduan historia liburu bat da, baina egia da historiaren ikuspegi jakin bat ere erakusten duena. Iruditzen zitzaigun, liburuaren balioa bazela, zentzu hortan ere, nolabait, ahots militanteak eta historialariaren ahotsaren alteko elkarrizketa horrek, ez? Nolabait, berak egiten duelako historia liburu bat, baina bere arbasoen gudu guzien genealogia bat sortzeko gai da, ez? Modu batean, eta bai, eskaintzen diguna bada nolabaiteko mendeetako burruka askoren argazki bat askotan oso mende aldetarra da nolabait esaterren, ez? Baina guretzat ez ezagunak direla zeharo, baina nolabait ere guk kokatzen gaituztenak beste toki batean ere etorkizunari, historiari, baita etorkizunari begiratzeko. Guretzat ere, ez dakiz iruditzen zaizun, baina ahots militante horrek daukan balioa ere oso garrantzitsua da atzera begiratzeko, baina aurrera begiratzeko ere bai, ez? Bai, adibide bat jartzeko agian kanpoko eta edo igual jaso dugun ikuspegi mendebaldeagoko bat, eta berak kolonizatzaileena esango lukeena, hor mamu dantzarien historia kontatzen du,
eta mamu dantzak edo mamu dantzarien mugimendua izan zen hain justu ere jada Estatu Batuetako, gaur egun Estatu Batuak diren lurraldeko indigena gehienek askatasuna eta nolabait beraien bizimolde ohikoa, tradizionala edo galdua zutenean eta ja erreserbatan bizi zirenean eta beste ez zen gaur egun bezala zehazki, baina pixka bat ja bide hortan zirenean sortu zen mugimendu bat eta egiten zituzten dantza ritual moduko batzuk eta trantze bat egiten ziren eta irudikatzen zuten justu ere etorkizun bat kolonialismoa bukatua zegoen etorkizun bat edo ez. Eta mamu dantzaren kontrako resistentzia oso handia izan zen, Estatu Batuko Armadak oso resistentzia potentea egin zuen armarik gabe egiten zen ekintza horren kontra. Eta berak adibidez aipatzen du historia liburuetan nola kontatu den zer zen mamu dantza eta nola enez gogoratzen horien ze autore, baina autore batek kontatzen zuen azkenean nolait sinkretismo kasu bat zela, ez? Bazela beraien indigenen espiritualidadea, baina aldi berean tradizio judeo-kristauarekin dantza zeukala, bazegoelako uoboka izeneko profeta bat, eta hori zelako nolabait Jesusen antzeko, Jesu Kristoren antzeko figura bat edo, figura mesianiko bat edo. Eta orduan berak esaten du hori da saldu den ikuspegietako bat mamu dantzari buruz, baina berak ematen du beste ikuspegi bat, eta beste ikuspegi hortarako biltzen duena da mamu dantzetan parte hartu duten jenderen testigantzak, piktografietan dela indigenen historia gordetzeko dokumentu moduko bat, marrazki eta testua urtzartzen dituena. Eta orduan, adibez horre, nolabait lotzen ditu bi gauza horiek, ez du begiratzen egiten du esan dezagun historialari akademiko baten edo lana, hau da, irakurri zer dagoen idazi horri buruz, baina gero berak jotzen du bere komunidadearen erroetara hori kontatzeko, eta bukaeran baita ere aipatzen du nola berak kontatu duena, berari kontatzea dagokiona bakarrik, hau da, berari kontatzea ez dagokionik ez duela kontatu, orduan badago ez ikuspegi militante horren barruan ez da informazioa baldin badaukan nahitea ez erabiliko dut, baizik eta erabiliko dut erabili behar dena eta hortik kanpokoa ez. Orduan ikuste dut horrek ez dakit etorkizunera begira zer aldegun eman zehazki, baina niri behintzat ematen dena da ez dakit aldatzen dizu pixka bat ikuspegia edo ikusarazten dizu jendea beste modu batera pentsatu izan duela eta jendeak beste modu batera ikusten dituela gauzak eta haiek edo behintzat nik liburuan jaso duan ikuspegia ez dute bat ere beraien, ez du bat ere aurkezten egoera ezer bukatu balitz bezala, ez? Hain justu ere kontrakoa eta profeziek ere bai garrantzia handia dute liburuan eta asko esaten du ez, ikusi dugu, irudikatzen dugu mundu hori gu gera lurronetako jendea eta gizon zuri iritsi zen, baina gizon zuri ere bai desagertuko da eta guk hemen jarraituko dugu, ez? Eta horrelako mezuak ez dakit, agian gertukoagoak balira, igual hartuko genituzke xalotzat edo, baina niretzat berak kontatzen duen historia horrekin guztiarekin, indar bat edo hartzen dute edo behintzat niri ez ezagutzatik eta ni bertakoa ez nahi zenez, sortzen dit interes bat eta ez dakit igual beste ikuspegi mota bat nik nabaritzen dut liburuan. Bai. Niri ematen dit, nolabait oso ongi errotzen direla olako historiografia klasiko bat, nolabait esatearren, iturri sakonak erabiltzen dituela historia nolabait ofizial bat idazteko datuak erabiltzen, ez? Oso ongi dokumentazionarekin, baina modu batean hasieran komentatu duzuna eta burura datorkit ere Gerda Lernerrek egiten dituen proposamenak askotan, ez? Nolabait historia patriarkala lineala dela beti, baina askotan emakumeoi eragiten digun historiak beste tempo batzuk erabiltzen dituela, horregatik inoiz ez da sartzen, ez? Historia linealan eta modu batean Estezen liburua irakurtzen, horrek ere hori ere sortu zait, ez? Eta berak ere sarreran komentatzen duenez, ez, liburuan nolabait erabiltzen du ere tresna militante bezala, nolabait esatearren. Oraina begiratu, baina askatasun kolektiborako, ez, tresna bezala erabiltzen du. Eta hortik ere ez dakitze nola ikusten duzun, ze duintasun maila ere ematen dion guretzat ere nolabait historiaz ezagun horri, ez dakit nola...
Bai, nik uste dut azkenean norberak kontatzen duenean berea hor zerbait mugitzen dela, ez? Eta gertatu daiteke oso gauza txikiekin, baina horrelako gauzekin ere bai nik uste dut oso eraginkorra dela edo bai baduka indar berezi bat. Eta gainera liburuaren bukaran uste esker honetan edo aipatzen du nahiko lukeela, berak hau idatzi duela, berak 16 urte zituen, bere ni nerabeari eskainia edo, ez? Bera erreserba mugako hiri batean bizi zen, eta gehienak txuriak ziren, eta orduan berarentzat historia ikastea, bere familian, bere aita eta bai bere aitona amonak eta nazionalista handiak izan ziren, eta idazleak eta beste, orduan, etxetik jaso zuen baita ere joera hori, eta berarentzat teoria hori izan zela nolabait historia hori arma moduko bat izan zela bere bizitzari edo aurre egin ahal izateko, baina aldi berean horrelako liburu bat izatea eskertu egingo lukela eta nahiko lukela baita ere berak hau kontatu duen moduan historia gehiago egon daitezela, ez? Eta orduan hor iruditzait baita ere ikuspegia diferentea dela, ez da hau da indigenen erresistentziari buruzko liburu A, punto. Hau da, liburuetako bat, eta hemen kontatu ditugu gauza batzuk, eta bai nik horrek usten diot beste, ez dakit, idazketan, eta beste toke bat, ez dakit nola esan. Eta gero lenguari egalduta pixka bat, edo guri ekar diezagukena, eta baita ere portadan agertzen delako bufalo baten irudia, baita ere azaltzen du nola beraien kosmobizioan edo erabiliz duten tekniketako bat aldik eta bizibidea aurritzeko otxetik sako guen jendei eta baita beste nazio batzuetako jendei izan zen bufaloak hiltzea. Ze bufaloa zen hauen elikadura iturri nagusia, esan dezagun, eta orduan esplikatzen du nola kolonoek azkenean zeukaten jabetzaren ikuspegi batez, eta bufaloak beraienak zirela edo sentitzen zutela, baina eurek bizi dutela, beraientzat bufaloak zirela beraien senideak edo, ez? Eta orduan beraien kosmobizioko lema handietako bat da senideak zaintzea, eta orduan naiz eta hiltzen zituzten, ez zituzten hiltzen espezie osoa desagerrarazteko moduan. Orduan, uste dut hori baita ere agian iritsi izan da baita ere, ze beste nazio indigena batzuen ikuspegia naturarekiko elementu batzuekiko hori izan da, eta ez dut beste ezagutzen, baina uste dut kristautasuna baino lehenagoko nazio edo pentsamolde askotan naturarekiko elementuekiko harremana beste bat zela ez gaur egun nagusi dena. Eta hori ere adibidez aipatuko nuke, ez hori azaltzen duela, eta hori agian igual pixka bat ezagutu dezakegula, baina kasi estereotipo bezala edo ez, ze azkenean nik behintzat indigenak gehien ikusi ditudan masa produkzioak izan dira indio eta bakeroen pelikulak, eta hor, oso ikuspegi jakina da. Eta uste dut hori guztia ezagutzeko, nik uste dut nahiko maila oinarrizkoan behintzat ni irakurle bezala liburu honek balio izan didala ezagutzeko pixka bat sakonago horko historia. Jakinek batez ere eremu bateko historia dela batez ere Missouri inguruan bizi ziren herrien historia, baina uste dut baita ere ez dela kolonialismo modu hori beste modu toki batzuan ere bai gertatu dela, eta ondorioz badaukala hor lotura bat. Bai. Era berean, estesek oso ikuspuntu intersekzionala, ez? Nolabait esatearren lantzen duze. Ari da indigenen nolabait ahotsa eta ezberdintasun kultura hizkuntzaren aldetiko hortaz hitz egiten, baina klasea erdigunean dago bere diskurtso guztietan, ez? Indigenak bazterretan daudela, indigenak erabaxaututa, pobreak direla, hortik ere pobrezi horrek horren, kapitalismoaren erdigunea den herrialde batean zein bazterretara eraman dituen, errespeturik gabeko lurralde bat izan direla, baina nolabait bere kolektiboa ere queer, ahotsatik ere hitz egiten dut, eta nolabait horrek ere nolabait izendatzen du historia liburuak edo errealitateari begiratzeko ahotse diferente bat, nolabait ere bateratzen duela feminismotik ere landutako genealogia bat eta diskurtso bat eta praktika batzuk, baina
hasieran sustekoak iruditzen zaizkigun beste batzuekin, ez? Adibidez, indigenekin eta harren historiarekin. Ez dakit nola ikusi duzun, hortik zer balio digun guri ere bai, nola bai? Bai, hor, azkena esan dudan bezala, faseak esplikatzen ditu ez, eta hasierako faseak oso indarkeria handiko faseak dira, osea, menderakuntza odoltsua, esan dezagun, hilde egiten dute jendea, gero gaixotasunak ekartzeko fase badago, hasieran jakin gabe eta gero modu ohartuki, eta gero badago eskolatzea, badaude fase mordo bat, eta orduan horren barruan, zerbait esan barruan, eta ez duen zait. Horren barruan dago baita ere merkataritza, eta hor merkataritzan kontatzen du nola merkataritza itun batzuk egin zituzten, da merkataritza itun horietan emakumei debekatu zieten, kolonizatzaileek egin zituzten itunetan, kolonizatzaileek ez zuten nahi emakumeak izatea, ez zieten uzten emakumeak izatea tratuak egiten zituztenak, nahiz eta gizarte indigenetan ez eraginak banatuta zeuden, baina zeuden banatuta esan dezagun beste modu batean. Eta gero baita ere, kontatzen du nola itunak sinatzeko eskatzen zuten egotea tribuak hauitzeko gizon bat izatea nolabait buruzagia hori sinatuko zuena, eta horrek talke egiten zuen euren antolamendu politikoarekin, ez? Orduan hor ikusten da baita ere nola ohitura batzuk edo ezartzen diren eta horrek azkenean daraman igatzera herri nazio horien barruan dagoen burujabetza politikoa. Ze naiz eta eurak beraien nazioaren barruan modu batera antolatu, gero tratuak egin behar dituztenean gaur egun beraien lurretako jabe direnekin, ezin dutelako egin beraiek nahiko luketen bezala eta horrek zelako gatazkak sortzen dituen, ez? Eta berak adibez kanpalekuari buruz egiten duenean aipatzen du nola ze hor badaude baita ere jende eurek badaukate bi espiritu izeneko pertsona batzuk bi espiritu bezala identifikatzen direnak, eta horrek esan nahi du ez dutela bat egiten gizon emakume banaketa horrekin, eta hori betidanik existitu izan den figura bat izan da, eta orduan nolabait aldarrikatzen du, azkenean gertatzen dena da, kanpotik datorren batek jartzen dizkizu jokoaren arauak edo ezartzen ditu, ez? Eta zuk zen euskan beste arau batzuk, agian ez ziren, ez dakit nola esan, agian zuketzen eukan ikuspegi bat bi espirituen pertsona horiek zirenik generoa usten zuten pertsona batzu, besterik gabez bazegoen jende bat, ez zuena bat egiten ez gizonez emakume izendapen horrekin, edo ez duena rol tradizional horietan sartuta, ez? Baina eurek agian ez zuten ikuspegi bat horren iraultzailetasunari buruz edo, ez? Baina batean kanpotik datorren norbaitek ikusarazten dizu hori kolokan jartzen du edo zalantzan jartzen du. Eta gero niretzat oso deigarria da Bufalorekin aipatu duen bezala, pixka bat naturarekiko eta lurrarekiko harremana eta lurraren ulerpena ez erauzi eta bukaera arte erauzi eta gortu arte erauzi daiteken zerbait bezala, bezik eta beste nolabait bizi ematen dizun eta zentzu hortan zu zorretan zauden eta zu bera zure senidea da eta orduan berak zu zaintzen zaitu okela eman ez da zu horrela, okela eman ez edo beroa eman ez, baina berdin zaindu behar duzuzuk, ez? Da niri hori bai iruditzen zait, azkenean gauzak ekartzea, daukagun historia daukagu eta gure historiarekin egin behar dugu aurrera, baina bai zabaltzen du pixka bat ikuspegia eta ikusarazi dezakezu batez ere gauzak ez direla zertan izan orain diren modukoa. Ze ez dira beti izan horrela eta seguraski aldatuko dira ze historia ere aldaketa da. Orduan nik hor bai ikusi dut faktorioek agertzen direla ez, eta gero baita ere emakumeen aurkako indarkeria espezifikoa nola erabili zuten, kolonizatzaileak aipatzen da baita ere, eta hori asko agertzen da, baina ez zait iruditu adibez bat ere behartua denik ez, edo aipatu behar dudalako aipatu behar dut, baizik eta benetan gainera Dakota Access oliobidearen kontrako borrokan emakume asko izan dira baita ere gidari borroka horretan, eta berak aipatzen du zentzu hortan. Era berean garai bateko Indiar Gerra handiak deitzen zieten horietan gizon asko ziren buruzagiak eta hor gizon horiek agertzen dira. Orduan berak kontatzen du ez dut uste saiatzen denik pixka bat ikuspegi on bera bat edo politikoki korrektu bat bilatzen, baizik eta errealitate horiek daudenean islatzen ditu eta aipatzen ditu. Eta bai, zentzu hortan egia da oso ez dela bat ere historiaren ikuspegi oso zabal badaukala eta
Eta nik uste dut nabaritzen dela bera oso aktiboki engaiatua dagoela gauzak aldatzeko eta helburua liburuaren badela pixka bat horretan ekarpena egitea. Nik esanen nuke liburuak egi bat daukala, ez? Eta egi hori defendatzen, ikuspuntu hauek guztiak banatzen dituena, baina ez bakarrik haren historiari begira, baizik eta gaur egun bizi dugun munduari begira ere, hauts propio duin bat daukala, ez? Eta zentzu horretan, liburua ona ekartzak sortarazte zizkigun hainbat galdera gaur egun ere hemen adibidez gertatzen ziren naturarekin dugun harremana ikusiz gaur egungo krisiak nolabait areagotzen diguna, ez? Xauketa horren zentzugabekeriak edo askotan indigenak, hemendik indigenak begiraitu izan ditugun modua gaur egun hemen pertsona batzuk edo kolektibo batzuk adibidez egiten dituzten naturaren defentsaren aldeko zenbait ekintzen begiratzeko modua antzekoa izan daitekela, ez? Zan nahi dut, nik uste liburuak aukera ematen digula momentu honetan gure egoera eta mundua pentsatzeko oso modu sakonean eta egi duin batetik, ez? Eta zentzu hortan, hori ere izan da pustua, ez dakit egi horren agian oso zea da, baina bai, nik uste, olako ahots borobilen defentsa inoiz baino beharrezkoagoa dela, ez? Bai, nik indar handia transmititzen duela esango dut, eta gainera hori historiaren ikuspegia, espero dut pixka bat asmatu duela esplikatzen, ez dela igual normalean historiari buruz pentsatzen dugunean etortzen den ikuspegia, oso lotua dago gaur egunarekin, gaur egunean abiatzen da eta gaur egunean bukatzen da liburua, eta zentzu hortan ez da bat ere zaila egiten ikustea historia etorkizuna dela edo oraina historia dela eta etorkizuna oraina dela, ez? Hori oso liburuak berak horrela dakar. Orduan nik oso goik ikusten dut gaur egunerako liburu bezala. Bai. Eta horrela uste dut bukatu. Eskerrik asko, bai. Bai. Eta hauxe da dena. Bai, mila esker.